zaudete, gazirik bazaudete, zatezten ere gana, nik zenatuko zaituzte. Maritxuren Casanova ezin baitu zioa hartu. Hau, tripako mina Maritxukai guztian sendatzen omen ditu, ea nerea sendatzen duen. Ai. Guztak baleitzen didate, arazo berri bat dut laguntxo, buru zoia naiz, Ekialdean, herri txiki bateko azorran, Maritxu Petitiak denatxu txiki bat zeukan. Denetarako bazuen elementu. Bere fama lurralde guztietan zabaldu zen, eta edozein lekutatik sendatzeko zion. Egun batean hori kartozin zuen neska bat joan. Zinema nator erremedio bian, astebete darama bartana, oso neskatu dizuna. Lasai, badut edo horretarako nire amonak, nire amari eta nire amak niri erakutsitako edabea. Erazopa, azten aska guztu txaliko hautela? Zaude lasai, amonaren edabeak beti dira gozoak. Bai, eta noiz hartu, eta nola agingo dezu? Begira, intzuli ezukara, zafiro zebara, eta gozatzeko ilan izan. Eta noiz hartu du? Oherakoan nobletik oera eskadafae bat hartu gero lotzeko geratuko zela. Eta Maritxu zenbat zordezu? Biarrat, dozenekin paran bilitzen gara. Egun hartatik aurrera neskatoak ohera sartu bezen prontoa amets gozoz egiten zuen lo. Rin, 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 rin. Nina, kaitxo, Nina, ez ezagutzen duzu? Horixe batzuk, haizu, zer egun ezazkendoa? Bizi nintzen Maritxu zuri ezker zorri oso nekaturi nago. Beste egun batean tripako minizkaka dariola zijoan mutiko bat mugitu zitzaien. Ai, zer dezu, Polio, alako kolore txana izateko? Ai, tripako mina eta gu guztian nago komunean kaka egiten, kakari etxi eznik. Sendagaia zestatzeko aziotagoan zer janduzu jakin behar du. Atzo, osatzeko ama merkatura joan zion bitartean, etxe aurreko Jeresiodora igo eta hasi arte Jeresia jaten aritu nintzen. Eta nintzekoa. Ai. Nona, Zoaz komunera, hortxe betan duzu. Nik bitartean bastateko sendagaia prestatuko dizut. Poleo sendagaietan eta arabatuan jarri zen. rin. Arratsalde hon Nina izen moduz. Oso ongetazuk sendatu alzara. Bai, sendatu nahi. Bestikioren agintaldearen berri erraiez famatu bati heldu zitzaion eta Maritxuren gana joan zen. Zer dezu neskapaldi ospetsua, hain urrutitik nire gana etortzeko? Baditut urrezko paratioak, imagina ezin dituzun hartxorrak denetarik dut, baina ez nahi zoriontsu. Denetarik baldin baduzu, zergatik ez zara zoriontsu? Denetarik dut buruko ia ezik, hau atzekabea, guzti hori emango nuke adatxe baten truke. Nire amonak
badakirak zer egin dudan gaizki. Lortu arte zuen gure Maritxuk Mustafarrari hilea ateratzea eta krokodilaren putxura ez erortzea.